Onura da nire ustez guraso bezala, aurrak jaten duten elikagaiak eta osasuntsuak izango direla, bertan egindakoak eta bertan erositakoak. Orduan hori baina hobekiloko elikadura bat nire ustez ezinezko izango litzateke. Gehiena nabaritu duguna da batez ere kalidadean. Zeren egia esan goxo-goxo egiten digute bazkaria, etxeko bazkaria da, bertatik bertara. Eta gero bariedadean ere asko nabaritu dugu, zeren hilabetian bitan edo arrai freskoa sartzen digute eta egia esan aurrak asko eskertzen dute, oso gustora jaten dute. Eta gero frutare bai, garaikoan garaiko ekartzen digute. Nik guraso bezala pozik nago eta pauso nabarmena sumatzen dut eta ezin hobezkoa.